Lehendakari jauna, 2019an zure ardurapean zegoen Jonan Fernandez, gizaskubide eta bizikidetza idazkari nagusiak, zin egin zien Pasaiako badiako sarraskiaren familiarrei UNESCO katedrari egia ezagutzeko txosten bat eskatuko ziola. Ezen heltzen txosten ura eta izpuru izura izart eta delazen familiak jada amore emanda zeuden. Konfiantza guztiz galduta zeukaten instituzioan. Julen Elorriaga eta Rodríguez Galindok, biak estatu terrorismoagatik zigortuak, eman zuten bertsio ofiziala, esaten zuten enfrentamentu bat izan zela, armatuak zeudela, tiro egin zuten, terroristak ziren, eta beraz, ondo hilda zeudela laugazte hauek. Baina zuk bitartean, bazenuen txosten bat, kajoi batean sartuta, kontrako bertsioa ematen zuena. Estatuaren biktimak ziren, eta gehiago esaten zuen txosten honek, gizaskubideen urraketa larriaren kasu paradigmatikoa dela konsideratzen du Pasaiko badiakoa. Esaten duan moduan, hiru urte egon da txosten hau kajoi batean gordeta, eta teknikari batek kajoitik atera, eta familiarrei helarazi zien, extraofizialki, inolako azalpenik gabe, inolako gertutasun edo empatia keinurik gabe. Familiak esan ziguten, esan digute, zein gogorra egin zaien horrela tratatuak izatea, zein mina, ze amorrua sentitu duten. Durante estos tres años que el informe estaba en un cajón, estas familias se han visto obligadas a seguir luchando por la verdad, por la justicia, casi en solitario. Los padres y madres de los cuatro de la Bahía de Pasaia se han ido yendo estos últimos años. Sabían la verdad de lo que ocurrió allí, pero se fueron sin que una institución, en nombre de todos nosotros y nosotras, se lo reconozca públicamente. Se fueron sin obtener la paz que da la verdad, sin haberse visto reconocidos, sin sentirse reparados.